Gurekin dugu EH Bilduko zinegotzi Joseba Asiron, kaixo egunon. Kaixo egunon. Nola bizi izan zenuten atzo osoko bilkura, Joseba? Bueno, oraintxe kontatu duzuen bezala, horrela izan zen. Plenoak, bueno, jarraitzen zuen hasiera batetan idatzita zegoen giroitik, nik nire lehenengo interbentzioan, oraindik ere parte hartu nuenean, horrela behintzat uste genuen, eta Enrique Maia hitz egiten aritzelarik, pues hasi ziren iristen linkak eta mezuak eta hauta beste, eta orduan gara, pues aldatu behar izan zuten, edo batzuk behintzat aldatu behar izan zuten diskursoa, ez. Atzo gertatu zenak begibistan jarri du PSNren jarrera Iruñeko udalean eskuinarekin akordioak egiteko presta, naiz eta kontrakoa esan izan duten azken egunotan. Bai, bai, hori da nik uste lehenengo gogoeta, ez. Egia esan da, niri atzo lau interbentzio zegozkidan, eta benetan ez nituela aldatu, osea, atzo Madriden bertatutakoak hitz batzuk besterik ez zituzten mugitu nire interbentzioan, beste batzuena berriz noski baiet, eta hori da lehenengo gogo, eta hori importantea, hau da, Enrique Maiaren adierazpenak erreprobagarriak ziren, eta ezin da motiborik aurkitu, ez hemendik 500 kilometrotara gertatu den bezala, ez da hemendik 2 kilometrotara ere Nafar Parlamentuan hori aldatzeko. Ez, politikak ez zuen zergatik izan behar ez dakit, azoka bat, ez? Hori da lehenengo gogoeta, hortik aurrera noski Enrique Maiaren hori, ez, bakardadea, fidagarritasun falta, eta hori dena noski baiet, baina nik uste dut lehenengo gogoeta dela hori, ez? Politika ez dela, edo ez dela izan behar azoka bat. Enrique Maiak etekin atera dio gertatutakoari, osoko bilkuraren hasieran aurten urteari begira luzatutako aurrekontuetan 27 milioi euroko aldaketak onartu ditu PSNrekin batera. Bai, bueno, hori etzen ebitatu, pena, Madriden gertatutakoa ordu erdi lehenago gertatu ez izana, ez? Baina, bueno, ja momentu horretarako egia da PSNek bere jarrera adierazi zuela, guretzat jarrera ulertezina, baina bueno, pues partidu bakoitzak bere kartegin eta jolasten du, eta pues bai zoritzarrez berriro ere auspoa, ez, eman dio nahi gabe bada ere PSNek Enrique Maiari. Aipatu duzu, Mai alkatearen gaitzespena azkenean aurrera atera zela, PSNek zuen gaitzespen horren alde bozkatu zuelako, Maiaren aurkako hirugarren arbuioa da, alde horretatik pozik izanen zarete? Bueno, pozik, bueno, leia politikoan, pues hor normalean garaipenak eta porrotak izaten dira, ez? Benetan nik uste dut okerrena dela hiriarentzako, ba hori, ez bakarrik mezua, baizik eta hemendik ateratzen dena, ez? Badugu momentu honetan eta oraindik legealdiari gelditzen zaizkio 16 hilabete tearo hautsia dagoen udal gobernua, alkate jauna zeharo galduta dago, bakar bakarrik hartzen ditu mikrofonoak, ba hori, ez? Ba burutazioak eta gauza arraroak ezateko, ez dakitu hain berriro aterako den Sanferminen kontura, da, normalean egiten duena, eta orduan hori dramatikoa da. Ez da pozik egoteko modukoa, benetan, Iruña momentu honetan, ba hori, ba bururi gabe dagoelako, ez du lidergorik, ez du benetako udal gobernu bat. Enrique Maia, bere zinegotziek eramaten dute, batetik bestera, eskandalu, eta hori hiriarentzako dutari gabe ez da ona. Oraindik falta zaizkio 16 hilabete hiriari momentu klabe batetan eta ikusten duguna da, ba hori, ez, ba ez bakarrik legealdia antzua izango dela. Eske gainera gelditzen dena ere denbora garrantzitsua hau, ez dakit, buelta emateko eta politika sozialak eta aurrera ateratzeko, pues dena, pues ez da geldituko dela. Hauteskundei begira, honek mugarri bat ezarriko du? Ez dakit, orain gaur goizean Altzorritz jaunari, entzun diot esaten gutxi gora bera, hori ez, adostasun zabalago bat zegoela prestatua,
UPN eta PSNren artean, edo Navarra Suma eta PSNren artean, eta beraz, ez dakit orain hemendik aurrera ze gertatuko den egia esan da. Bada, Joseba Siron, EH Bilduko zinegotzia eskerrik asko gure deiari erantzuteagatik. Bai, mila esker zuei. Bai, mila esker zuei. Bai, mila esker zuei. Bai, mila esker